Hau da soinua. Hemen botako jo pixka, 3 en 1. Guain bai, beste aldean ebai. Vale, guain bai, txukun. Garai batian ebai atea zuen beste produktu bat ditzizana 7 en 1. Ba gure gaurko gonbidatuak dia, 4 en 1. Zergatikan, 4 proiektu dazkatelako batian sartuta. Eta zer dan jakina eba zue, ez moitu hortikan. Kaixo lagunak eguerdion eta haupa Xabi eta haupa Izaskun ongi etorri, zer moduz? Ondo, oitze hain nintzen katakrak, lauen bat esaten hain nintzen, 4 proiektu batian, zer da zehazki katakrak? Gauza asko dire. Gauza asko, ez da? Bai. Baina, bueno, badaki liburutegi bat, kantina bat, editorial bat, eta zein da lagoarrena, juntzaitena? Areto handi bat akazuela, ez da? Baina zehazki, nola esango genuen hitz batian? Bueno, katakraken duta, beste hitzen batian, a ber, zer da noiz zehazki? Ba, kolektiboa bai, eta enpresa politikoa ere bai. Ados, nun dago zehazki kokatuta hau? Iruñeko kale nagusian. Iruñeko kale nagusian, ondo. Eta bueno... 54. Ados. Eta bueno, gaurkoan, nik ez dut ekarri errez, eta behaiek ekarri du, zein godeu gaurkoan? Ba, gunekoko oio metxatua, kuskusuarekin. Ona, ba, adi lagunak, ikusiko dugu ze pasatzen dan bertan, eta aldi berian, hauxe prepatu. Bueno, lagunak eta bikote, normalen izatek garatuko izuet, baina gaurkoan zuek garatu beharko dira zuen, nundik nue biliko gehan errezeta honekin, pausuz pausu. Ba, lehen da bizi oioa gordina daukagu hor, satitu, tipulakin, larraldeako sagardo ekologikoa, eta gure barbakoa saltzarekin, labera joango dira. Orduan hau esek, labea jungo dira, ezta? Hau aparte dijo orduan? Ez, espeziak saltza hori egiteko erabiltzen ditugu, berakatzak bebai, sin más, muestra moduan... Vale, muestra moduan, orduan, zer da zehazki barbakoa? Zer da kasu hemen, zer espezia mota topatuko ditugu hemen? Espezie milioika, baina da, deitzen diogu majariz nahasketa. Kominoa, pipermina, oreganoa, zilantroa, oreganoa... Hau da, txian zuekin dakua, ez da? Bai, sekretua. Bikain. Eta gero hemen, pentsatzen dut tomatekin, tipulakin, eta ja barbakoa saltzen dezue, eta ingo deuna dana ondotu eta laberatu, ez da? Zahardotan. Orduan ingo deuna da, mahauakin, bueno, hemen dakaun barbakoakin ondo oilaskua, eta zaharduak jarri eta laberatu, ez da? Ados. Eta, bueno, gero zingo deu beste barazkia guztiekin. Ba, bitartean giso goxo bat. Giso goxo bat, bale, hemen dazkau bruselasak, dakau asa, tipula, kuia eta zerba. Nola ingo dugu gixau hau? Gixau hau, ba, gustora. Normalean garaiko barazkiekin, arazik bai moldatu edo aldatu joan daiteke. Gaurkoan hori ekarri dugu. Gure konfiantzazko produktorea, Punte Viejo, Caparroso eta Bidaurretatik ekarriketako barazkiak eta hori ba, gixo. Vale, gixau, baina zingo dugu, dana egozi, gixatu eta... Bruselasa eta kuia adibidez, ba, egozi daiteke eta besteekin gixo bat. Zatitxotanin eta dana gixatu. Eta gero pentsatu hor kuskusa dakau, ez da? Hori da. Ados. Ba, bueno, ba, hau esan da, ez dakit nahi zerrekin azuen. Ni oliaskoekin jungo nahiz da zuen barazki garbitzen, adibidez? Adibidez. Venga, ba, hemen txeurreatuko izue barazkik. Bai, hauek Bruselasak eta kuia eta dena. Eta ni hasiko nahizena da, oliaskori zatitu. Beitu, plakatxo bat hartuko dugu, ez da? Ni pentsatete hemen ondo, hemen sartzen badegu ondo dena sartuta? Bai, sartuko. Venga, ba, nire kontu. Eta esan dakoa, aldi berian indamin gaina eman berdio, bale? Bikote? Bueno, kontatu zehazki esan dugu bai desente gauza dakazuela, 4 gauza, baina zeiten da zehazki bertan. Nola da egunerokotasuna? Bueno, pues local komertzial moduan, pues bueno, egunero ireki behar duzu ordu zehaz batean, eta bueno, pues kantina eta liburu denda pues, aldi berean irekitzen dute, goizeko 10:00, eta bueno, tokan aurrera, pues ezten da eguneko aktibitatea. Oso ezberdina da, ez? Pues liburu denda, pues da
bueno, denda bat, ez? Denda pasatzen da, kuskuseatzen ditu liburuak eta erosi. Eta, bueno, kantina, pues, pizkator, depende, ez? Ze eguneko zer dutan gauden. Orduan liburutegian daude liburuak ikustia eta erostia ere bai esan dezu, Bereziki erosi, bai. Vale, Ikusi bai, baina erosi baita ere. Gehien bat erosi mesedez, ezta? Hori da. Eta, adibidez, esan dezue, bai kantina eta bai liburutegia, batera erikitzen dira 10etan, Bai. eta, baina nola dago gunia? Batera daude, adibidez, nire alde zehose pikatu eta liburu bat irakurri, edo liburutegia dago alde baten eta kantina bestian. Bai, espazio ezberdinduak dira, sartzen zara eta lehenengo ikusten duzuna da kantinako barrakutuna eta gero ja pasabidea aurrera hartuta aurkitzen zara bizpairu eskailerekin eta liburuekin. Eta dago liburutegia, gero aretua, nun dago kokatuta, bertan ebai beste atetxo batian edo hola? Hori gorago egin behar da, bigarren Solairua solairua igo pasa eta hirugarrenera heldu. Eta gero importantea da ipatzean, non dauden komunak, segero jendea zitu inoiz aurkitzen komunak. Aprobetxatu beharko dugu, bai, komunak. Komuna igoz kaierak eta eskuegera daude, hori... Asignatura pendiente dago. Argi eta garbi, bale? Eta geho, ere bai, editoriala. Bertan dago, bertan koizten dira liburuak ere bai? Bai, bulegotxo bat dute, pues, goiko partean. Areto nagusiaren, hola, albo batean, pues, bueno, azken final argitaletxea, pues, da ordenagailu batzuk, eta ez du espazio gehiegi eskatzen. Igual bai, almacenajea edo liburuak non sartu, baina berez lan egiteko tokia. Bai, ordena horiak, eta lana, eta idatzi, eta botoi eman, ez da? Hori da. Zuen lana zehazki zer dan? Egote zateke jo kantinan, liburutegian, edo aretoan, edo ez dakit, editorialian. Pues ni hasieratik nada más proiektuan, eta bueno, hasieran sukaldean egon nintzen, 6 urtez, eta bueno, nahi liburudendan nago. Nire gurasoek baita ere liburudenda txiki bat zeukaten Iturrabako auzoan, eta bueno, pues jarraitu dut gurasoen hori bidean. Ona. Eta izaskun zure arlua zein da? Ba, ni justo kolektibora gazteena eta berriena, ia, eta kantinan ibili naiz. Gero ja, sukaldera pasa edo sukaldari lanak egitea, ba, suerte ez izan da, ala beharrez ez. Baina hortxe biltzen gara, bai barran, bai sukaldean, goiko aretoa be bai asko gustatzen zait, edo arlo kulturala, programazioa eta goian pasatzen diren gauza gehienak, interes gustatzen. Zer etxe gara guztiok pizkat. Pizkat anetikotea, gila esan bakoitza zuen arloan zaudete, baina danak danean ibiltzen zatere bai, ez da? Bai. Zer malangile zaudete bertan? Asko? Ez que beti zaila da, erantzutea zenbat izango gara, 15 inguru? Bai, 15 pertsona, 13 pertsona, gero bebai nabarmentzen dira zintzuk garen kooperatibistak ala ez. Vale, oza, batzu zaudete une oro, kooperatibista zeatena, eta bestiak igual langile hutzak dira, ez da? Eta beste bai, kooperatibistak lana ez dutela, edo jardunaldia. Bai, kooperatibista diana, baina ez daudela hor une oro, ez da? Hori da. Ados. Bueno, nik mostuko, nik usten dut ze, hau erditika mostu berko, nik usten dut horrela, erdila, dana sartuko dugu, ez da? Bai. Vale, rasmatzeten laban honekin. Zugo esan, oi asko ekologikoak direla, ez? Gunekoko oioak dira. Bai, Guneko arrautz ekologikoak ekoizten dituzten familia bat dira. Gure katakrak hasi zenean, bebai hasi ziren enpresa aurrera eramaten edo. Eta oio hauen arrautzak erabiltzen dira katakraken urte osoan, eta urtean bitan edo behartzen dituzte oioak hiltzera, edo. Bai. Eta hori bai da zuen filosofia ehar bat, eta baiten zuena hor indarrazko, ez da? Kilometro zero, bertako sasoiko eta inguruko eta ekologikoa gainea, ez da? Bai, bueno, alden bitartean, argi dau como elikadura buru jabetza ardatza eukinda, baina gero bebai kontu handi zeukinda, seio ekologikoa produktore txikientzat bebai dela lan handi bat, edo diru piloa bat, bai... Eta oso saia batzutan, ez da? Bai saiatzen gara, gertukoak eta... Eta gainera harreman polita, ez? Azkazan, egon gara dibidez gunekoko tokian, haiekin, baita ere ezagutzen, ez? Nondik datozten oioak eta arrautzak edo jauregia esnea, ez? Nonduten behiak hor bastango herri batean, bueno... Jakin nundi datorren, ekoizlea ezagutu eta harreman estu hori euki, ez da? Claro.
Eta zen egiten ditu lan horiek guztiak? Zein egoten da horren errezetak eta platerak eta historiatanako ikudeatzen? Hau gatza baldaka, gatza pixka botako jau eta piperra utza, honek jan nahiko espesia eta gatza baldaka? Gatza bai, baina nire ustez gero ja bestea. Gatza pixka bai, baina bestea dena barroa, orduan, ezta? Edo olio txorrota da bat. Olio txorrota da, gatza pixkat, eta gero, bai, zagardua, ezta? Garrantzitsua. Vale, gatza pixka botako jau, oso ondo, baita ere botako dugu hau. Dena botako jau, gehiagi izango da, oso irutu zaizue. Ba, ez dio kaltik ingo, ezta? Ez, gero zagardoarekin dena naztukoa eta hau gixatukoa. Zenba denbora egon behar du honek gixatzen? Ze hau, hori asko normal baino denbora gehiago egon beharko, pixka gogorragoak egon goia, ezta? Bai, 4-5 ordu, Lau bost ordu, basuan. Iaia oiar bat bezala, Bai, Bai. Ze gauza, lehenu emateu guain gaina beti oiarrak emateu saldako bakarrik erabilidia, eta ez dia presiatzen asko, baina baserri askotan jendeak gehiena oiarra presiatzezun, Bai, eta zaporea... gixatutako oiarra gauza eharra daike, Bai. Baina hori bai, denbora eman bihartzaio, Denbora eman bihartzaio bildurri gabe, bestela gogorra gelditzea. Eta platera ubea, kantinan eskaintzen dezue, edo gaur ekarri zuenea nobeda de bezala? Ba, plater hori justo horrela ekarri dugun moduan, ez da egunerokotasunean. Oioak ez ditugu ere... Egune oro. Pendiente dago gunekokoak noiz ekartzen dizkiguten, baina beti bai daukagu gixo, bueno, hemen ezagutu zenuten Gamboa, gure beste... Erreportaian. Hori da. Bai. Hau zehazki ez, baina batzutan egotea la. Bai, beti ditugu aragiak, hori temperatura basuan, gure saltzekin prestatuak, eta... Bikain. Bueno, hau sartuko dugu barruan, eta esango dugu, esan duen bezala denbora mordo bat egon behar dula, ezta? 3 ordu hor goxatzen. Vale, eta zuen eskaintzak kantinan zein dia? Ze eskaintzen dezue? Ba, ostelaritza munduan erabiltzen diren eskaintzak edo ez gaude oso urrun, baina bai como etxeko gauzak, etxeko gozo gintza, asko jendea etortzen da gure brownia eta gure bizkotxoak atera eta bilatzera, eta gero eguneko menua, bai pintxoak, ogi artisauan, eta gero afari karta, bai digula, bokatak, hamburguesa, erraxioak. Vale, osea, gaua pizkant informalagoa da, eguardian menua eta egoten da, asteko menua egoten da, eta gero asteburuko menua, edo... Asteburuan pizkat landuagoa, bueno, ez landuagoa, baina, bueno, bereziagoa. Bereziagoa, vale. Eta karta, aldaketa asko ematen diozue, sasoiko produktuekin ibiliko zate, baina ez dakit guztiz aldatzen dezuen, gauza batzuk ezin dian aldatu, seguru horren bila etortzen brownia ezingo gakendu. Ez, gozo gintzarekin hor daude nahiko apretatu. Baina bai, eguneko menua, eguneko barazkiak aldatzen dira, eta beti daukagun momentuko gauzak, edo zehozera aldatzen dira, baina nahiko como pausatu. Ba, eta estiloa, nahiz eta igual, osagai batzuk aldatu, bago estilo bat mantentzen dena, hola, zuga aldatuko da, zeharrain dagoen momentu horretan, edo zeharlaria ez, baina. Vale, eta zema plater eskaintzen ditu, zema eta horrenengo, zema bigarrengo menua. Eguneko menuan dira 3 sarrerako eta 6 bigarren. Bai, beti vegeta, veganoa, arraia, aragitxoa, eta barazkiak. Ona. Bueno, hementxe bagoaz, aurrenengo urratzain dugu, barazki desente txukundu ditugu, laben esartu dugu olaskua, eta ingo deuna da, aurrengo erreportaia ikustea juna. Zuen ikusi gendun bezala, La Diabla takeria, eta ikusiko zuze gauza, goxuen diguen, mexikarra. Goazen ikustea. Kaixo, Joseba, Pablo Riu naiz, gure jatetxean aurrean gaude, La Diabla takeria, Antiguon, Bentaberrin, Donostian, eta gaur ikusiko dugu. Orain dela 3 urte, hasi genuen proiektu honekin. Ni Mexikon 2 urte bizi izan nintzen, eta asko maite dut, eta gustatzen zait mexikarra janari osoa, oso desberdina da, pikante pixka bat, eta horregaitik jatetxe mexikarra jarri dut hemen Donostian, Brosen hasi genuen, eta orain lokala pixka bat handiago, Antiguon, Bentaberrin, eta egiten dugu lana tradizionala, eta pixka bat desberdina, zuek gustatzeko. Nire arreba egin du diseinu guztiak, sari hilo bat irabazi du, diseinu grafikoarena, eta bere izena da Berenice, eta lan oso polita eta oso txukuna egin du. Gure jatetxea ezagutu duzue, eta gure mexikar platera goxua egingo dugu.
Gaur erabaki dugu Ipar Mexikoko tosta egitea. Zitzeko behar dugu tortilla. Garrantzitsua da krujiente izatea. Hasiko gara pulpoa mozten, txikia eta langostino baita. Ni sukaldaria naiz, ikasi nuen janari tradizionala, baina ja aspertuta negoen eta pixka bat aldatzeko eta, bueno, divertigarria egiteko sortu zen la diablatakeria. Bueno, hemen badaukagu ja olagarroa eta langostino moztuta. Eta oraingoaz, beste osagaiak nahaztera. Moztuko dugu cilantro baita, lima pixka batekin, eta gero botako dugu pico de gallo, tipula encurtida, habanero. Eta limoia pixka bat. Eta, bueno, oso importantea da leche de tigre botatzea. Karta bat badaukagu, ez da oso ondila, baina asko gustatzen zaio jendeari. Gure kartan daukagu natxoak, takoak, burritoak eta orantxe tostadak eta hasiko gara tamalak egiten. Ez daukagu menua eta, bueno, egiten dugu eramateko eta hemen jateko. Polita ikusteko, botako dugu gainean maionesa chipotle, beste txile bat da, eta zati bat txile jalapeñoarekin. Bueno, badaukagu ja platera bukatuta, eta etorri la diabla takeria probatzera. Gaude Antiguo, Bendaberri, Donostian, mila esker, eta ikusiko gara. Gero arte... Ai, ama, Paulo ze itxura, horrek, Jope, jarri guzu hemen ja jateko goguak indako hendik ez bukatu, Ea, bukatuko deu, jango deu, eta bertatik pasatu berko deu daztatze hori, Besarka da handi bat eta jarraitu horrela, holako gauzago xokiten. Gurian jarraitu behar deu, hemen txe, barazki txokia garbitu da azkau, olua labian dakau, nola jarraitu behar deu errezetakin? Orain gisoa egingo dugu. Barazki gisoa, ez da? Hori da, igual lehenengo tipula eta baratzuria edo berakatza... Pizka goxatu. Hori da, eta gero ja gehituko diogu beste barazki haitxoak. Bikain, eta gero kuskusa noiz jarriko dugu martxan? Kuskusa azkenengo momentuan, hori, Saharan egiten duten erara... Ez da egoski behar, ez da... Momentuanin eta aldentetxo gelditzi da, ez da? Eta bertan zeingo dugu, zaharduakin, urakin, zerrekin negoziko dugu kuskus hori? Guk egiten duguna edo batzutan egin izan ditugu berreun edo 300 pertsonentzako baskaritxoak. Eta erabiltzen duguna da kuskusa bandeja pal batean bota. Labean sartu 10 minututxo temperaturan doratzeko eta olio txorrotada batekin. Eta ateratzerakoan, igual erabili dezakegu barazkien ura. Zaporetxoa eta ja gatza azkenengo momentuan. Eta ingo dio ikutu hori, jarriko dugu bandeja batien da labian sartuko dugu pixka eta bergoxatzeko? Venga. Venga. Zenba demora eukitzen dezu labian? 10 minutu, 10 minututxo. Ezin hobe, orduan guantxe jarriko dugu. Esan dezu olio tanto batekin gatza pixkatekin, o zerre gabe? Gatza igual gero barazkiei botatzen badio guretan. Nahiko izango da, ez da? Vale. Orduan, olioa bai, o ez esan dezu? Olioa bai. Olioa tanto botako jo orduan, ez da? Vale. Hori, nik inun sekula hola kuskusain. Labian aurrena pixka tepeldu, pixka lehortu, eta gero gaina botako jo barazkien zukua. Eharra geratuko hau, eharra. Hau sartuko dugu men pixka lehortzea, goxatzea, eta gero dena bateateko. Azpin jarriko gehiagi esiteko. Eta hori 10 minutuan ningoa, eta gero telebiztan nola magia indan, oi askoa 3 ordu inda egongoa. Bueno, hemen ningo deuna da, ni hasiko naiz barazkitxok eta goxatzen, eta zue jarraitu horrekin ebai, bale? Bueno, eta bikote, ikusi etorrek arritu zuen gauza mordo bat, zenbat liburu argitaratzen dira bertan, nola iten da lan hori? Pues nik uste zuen saioen kopuru bezen beste. Bai, Larogeita hamar tartean. Tope, urtian? Edo azkenengo 10 urte hauetan. Hori zan da gure... Vale, ja izutzen, nahi nintzen. Bai. Ez, pues, 2006an, hasi ginen, proiektua 2013an hasi zen, eta 3 urtetan hartu genuen pizkat dena martxan jarri, eta orduan argitaletzeari, pues... Zer liburu mota argitaratzen dira bertan? Bueno, pizkat denetari bereziki saiakera. Eta normalen itzulpenak dira ensaio ezberdinekoak, bai gazteleraz, bai euskaraz, eta, bueno, euskaran bai argitaratu ditugula, bueno, eleberriak baitare. Enbeste hizkuntze
bueno, pues adibidez, itxuri dugu Japoniratik, Alemanetik... Hoi tokatzen zaizu zuen, kontrolatzen zuen japonesa eta alemana eta hola, ez, adituak, guandik etzeat egun partida horra, no? Ingelesa bai, baina, ja, esan behar da gainera, sopolita dela, Japoniratik, pertsona japoniar batek euskaratu zuela. Euskal bai dela... Zapea esan euskarazekin, bai, euskarazekien, eta, bueno, pues hemen goien derekin baitere laguntzen, eta... Janari aldetik anguko astronomien gaudela, sushik eta holako gauzak eta prestatzen zituen ramen ehar batzuk eta hola, o ez du neze prestatzen, jan bakarrikan nitezunare. Bai. Vale. Bueno, eta ikusi dut ere bai, bueno, aurten urte berezia da. 10. urte hurren egiten dezu gaina, ezta? Bai. Ze gauza berri topatuko ditugu aurten. Egun goazoz berezia, aurten 10 urte... Bai, berezia, bai. Gero bai, beti moduan mantentzea edo gure erronkan jarraitzea, ez da gitxi. Orduan, baina jendea disfrutatu dezaken proiektu bat, da LPA, hau dena, hori ikusten duzuen... LPA? LPA, zedera viniloa eta da doble LP, da vinilo, bueno, adituak jakino... LP bijotxa de klas taldea bezala. Ona. Argitu digu, Xabi, eskerrik asko. Bai, eta berezia... Ni hola gelditu nahi txintxilik da. Vale, eta zeinek nindu diska hori? Zein dia musikeruak? Zein taldekin dute hori? Bueno, pues proiektua zizen pixka bat, bueno, idei ero bat bezala, baina, bueno, base duten musikari asko, zokatenak harreman estua katakrakekin. Eta, bueno, momentu batean sortu zen idea, zergatik ez dugu musikariei eskatu diska bat egitea, oza, abesti bat egitea, argitaletxearen liburu batean oinarritua dagoena, ez? Eta, bueno, oso modu zabalean, pues badago jendea, hartu dituena... Artista mordo bat topatuko ditugu bertan. Bai. Zenbat artista? Zango dira, amasei abesti edo, eta... Amasei, eta abesti bakoita artista desberdinena? Bai, batzutan incluso bi batera edo, bai, izan doala sormen prozesu potentea. Eta hoi denak katakraken grabatu dia? Bai, gehienak bai. Arki pasa ezue orduan, ez da, Bai. Ze ona. Hori esaten dugun goiko aretoa edo sala edo hor, estudioa bihurtu genuen, eta hori biliziren, goizetik gauera arte, artistak grabatzen. Adide bat jartzearen, zein topatuko deun diska horren barruan, hartu eta erako, noski baiet. Adibidez, Ibilbedi taldea, gainera bereik irekitze dute diska, edo Los Chicos del Maíz. Eta klasikoak, bai, Joseba Tapia, edo hemen Chill Mafia ezagutuko zuela, Mursego... Fermin irakurtzen dute bai hor. Fermin Muguruza, Broken Brothers... Artista mordo bat, hemen di pasatakoak askore bai, Bai. Algarri. Ondo. Eze polita, eta gaur dutzukan... A ber, esplikatu desuna, no? Iriki eta hor zetopatzen deun, ez da? Claro, oda posterra. Bereziena igual, bai, Pirritx Porrotx eta Mari Mototx etorri ziren umeekin abesti bat grabatzera. Ze jende hona dan, Bemene ontzian eba, eta gila zan... Fermin Muguruza. Ze pertsona honak. Eta dana guriagatik indarra egiten gaina, Ona. Bai, abez dira Los Chicos del Maíz. Hori da liburutegia bai? Bai. Zenba liburu daude, haundilla, ez da? 20.000 baino gehiago. 20.000? 20.000 titulo. Pero ya batzuenak bat baino gehiago. Lama, eta irakurri alditu zuen. Laurdena, Esta bizitza osoan. Lortuko genuke alakorik, baina, bueno, bai nahikotxo, bai irakurtzen ditugula, ez? Ona. Bueno, eta badakite bai, ardoen bat atea zuela urtengo, eta... Hor, 10. urte hurrena ospatzeko brainstorming egin genuen, edo kide guztien ideiak edo burutazioak ronda bat egin, eta hori aurrera irten da. Aristu bodegekin, uste dute Lunberra alboan dutela, eta katakrakeko ardoa izango dugu. Urte berezia izango da. Naiz eta urte hurrena berez, 23 izan zen, ireki genuen abenduak 31an.
A ber, kontatu, oza, abenduan 31, oza, un pasada, 23ko 31an, Claro. intzan urte hurrena. Orduan ospatzen zaudete urte guztia. Hori da, hartuko dugu patxadas hartu, hori da, ona. Eizaskun, hemen ditipula pixka gozatu guen asa bota dut, botako dira zer bat, eta badiko atxikrik itxargatana barrura, ezta? Vale, ura botako joet, utziko pixka murrizten gainuntzeko botatzeko, vale? Bai, amaitu du aldu zagardoa ere, bai. Zagardoa botako jote bai? Edo tragito bat hartu nahi den. Bai, Vale. Guain, erreportaia ikusten azte gehan emango jo, golpe txiki bat. Eta katakrak hau guztia. Nolatan bildu zinaten da, nolatan hasi zan hau dena martxan? Bueno, katakraken aurretik, aurre historian, bazegoen beste proiektu bat, deitzen zela La Hormiga Atomika. Zen pizka bat, bueno, katakraken oso antzekoa. Bai. Hola, liburu... Katakraken zenme txikia esango genuen, antzeko zerbait, Hori da. Eta, bueno, pues, momentu horretan pues, proiektua txikia geratu zitzaigun eta gainera ikusten zen pues, behar bat zegoela Iruñan, pues, olako areto handi bat izateko, hitzaldiak eta liburu aurkezpenak eta beste ekintzak aurrera emateko, eta, bueno, pues, liatu ginen. Hola. Eta zenbat elkartu zinaten, da zenbat zinaten hasieran, porque honek evoluzio bat eukiko zen, bai, ja, lau gauzakin batea hasi zinaten? Ez, liburu denda eta kantina. Eta goiko areta. 11 pertsona ginen. Hori bai ongi gogoratze dut. 11 lagun zinaten. 11 lagun, bai. Eta 11 galdera. Eta 11 galdera, eta 11 personalitate, eta 11 iritzi. Eta orduan hasi zinaten, eta noiz etorri zen, a ber, lehendabiziko gauza potoloena izan zan liburutegia eta editoriala? Bai. Eta gero etorri zen kantina? Ez, hasieratik liburu denda eta kantina. Kantina dago aurreko partean, orduan liburu dendara sartzeko pasabatzara bai alabai kantinatik. Orduan, hola hasi zen proiektuaz, pues bazien bien bor ekonomiko potenteek, eta, bueno, gero baita ere, pues, areta nagusia, pues, hola, hasieran, bueno, eta baita ere, orain, pues, jende asko, pues, ahí ez liburu aurkezpen potenteak, edo, pues, bueno, jende asko pasatzen da, pasatzen zen lokaletik, ez? Eta pasatzen da. Bueno, baita ere. Hor ikusten dut Bruselasak eta hor pixka puxita horiek, ose, aparte goziko ditugu, ikusi eta aparte lagazula hor? Bai, pizkat como al dente edo gero dekorazio moduan. Vale, oza, hor gixatuago, oza, ilunago egongoa eta hori pixak gehiago goxatzeko gero, vale. Horun hemen jarriko dut uretan, eta egosten jarriko ditute bai, ezta? Vale, oso ondo. Vale, eta hauek igoziko ditugu, esan duen bezala, aldentea entzea utziko ditugu, ez ditugu gehiagi igoziko. Utziko dugu egosten, gatza pixkatekin, eta goxatu dianian, iragatziko ditugu, eta gero dotore gainean jartzeko. Ezin hobe. A ver, Guillo, hor ikusi ze jartzeula txela. Hori zela, ni una txela es como garagardo bat, ezta? Bai, txela deitzen zaio garagardoari Sudamerikan, Latinoamerikan, Mexikon, eta bizpairu edo lau izan daitezke, garagardo propioak. Iruñan dagoen... Osea, inditu zuen garagardoke bai? Bueno, errezeta edo ideia edo, bueno, Iruñan dagoen garagardo gile batzuekin harremana eta guk prestatu edo guk proposatu errezeta edo IPA bat edo, bueno, eta... Eta gero da astatu eta okeia eman eta... Okeia eman eta produzitu, baina bakarrik katakraken... Saltzen da garagardo hori. Frogatu bai, eta bizpairu izan ditugu orain azkenengo lokalean frogatu aldena barrilletan eta artisagoa dela la txela Lincoln Way. Vale, eta zer da, IPA bat edo da rubia bat edo? IPA bat da. IPA gero azkenean behai dela mingotxa pur bat. Eta beti izena jartzeko edo tituloa edo nola deituko diogun garagardoari gehienak izan dira emakumeen omenez edo emakumeren bati omenaldia egiteko edo la txela Margari, la txela Zulu izan dira, Tereskoba izan zela como lehenengo astronauta, eta Lincoln Way ikusten duzuenez kolorea eta mikrochipen irudikapen hori, izan zelako mikrochiparen asmakuntzan emakume trans prekursora bat edo hortik. Bueno, hemen bago atxerrik itxarraka, Labian dakau noiasko egin da dakau, gixaua hemen martxan dakau, irekiten hasi behar du, emango jotizkat energia gehiago, eta oire goxatzen dakau. In behar deuna da nik usten dut, bueltan, oiasko horrei zein behar dio bueltan.
bueltan ezurra kendu edo aragia probestu. Lezurrak kendu, aragia probestu, eta hori geho danen naztuko dugu honekin, arekin nola ingo dugu gero? Hortik aterako dugu... Mamila, bai. Bai, aragitxoa, metxatu moduan edo desmigatua, eta ja bera aterako den saltzarekin bota dugun barbakoa eta sagardoarekin hor, gisaguarekin naztu. Ze itxura hartzen nahi da historia. Bueno, bitartian jungo gea beste erreportai bat ikustea, zehazki musutrukea, eta segituan gaude bueltan. Haupa, Joseba, hemen gaude Noelia eta jo, musutru kafean txokikoak, eta gaur plater gozo bat preparatuko dugu. Ongi etorri. Guk hemen 20 urte dara matzagu, eta gure kontzeptua izan da beti taberna ezberdin bat izatea. Goizez, bermuta, pikoteoa eta halako gauzak egiten ditugu, eta horregaitik, karta oso desberdina daukagu. Nazioarteko karta daukagu, eta adibidez, sanguizku batarra edo natxoak, oiazkoak urriarekin, pastramia, eta holako gauza ditugu jateko. Eta arratsaldean koktelak, eta gero gabaz katxondeoa eta juerga. Eta gaurkoan, aipatutako hauetako plater bat prestatuko dugu. Gure gaurko rezeta sanguizku batarra da. Hot dog ogiarekin egiten den sanguitxa. Azteko hot dog ogia ebakiten dugu, lakoia saltzen diogu, pernil egozia gero. Sanguitz hau, gure kartan sartzea erabaki genuen, ze kuan egon ginen oporretan eta asko gustatu zitzaigun. Pepinilloak eta gazta ipintzen diogu. Gaztaren ondoren, plantxara sartzen dugu, 5 minutu gitxi gora bera. Sanguitz honen berezitasuna izango zen bere zaporen asketa. Batez ere, eneldo mostazak eta pepinilloak emoten dotzon indarra. Eta mostazaren ikutua ematen diogu. Bueno, Joseba, mendeko zu gure sanguitzku batarra eta nahi baduzu probeu, badakizu nola atorri. Musutru kafean txokira, Gernikera. Agur! Gora Noelia, gora Jon, gora Gernika eta haupa sanguitxoi, Bueno, perrito kaliente sanguitxo, ez dakit, baina beharra itxura hor errez jateko eta parranda giroan ibiltzeko leku ezin bia. Oso ondo, bezarkada bat, jarraitu goxatzen, goxatu arazten, eta gu hemen jarraituko dugu. Indeuna da, oliasko atea dugu labetikan, behitu nola gehiatu dan, ondo goxatuta, eta baita ere atea dugu kuskusa. Nola goxatuko dugu hau, izaskun? Bitu, hau ja, da goxatzen, Tapa jarri jo eta eurrian jarri da. Orain irekiten dagoela ura pitin bat, kuskusaren gainean. Kuskusa botako jo, hidratatzeko zuku hau, ezta? Ezin hobe, ingotena zua pizka gatxi, bestela kanpo bateako zaigu. Oso ondo, horrela, Eta zuku honek irau ingoet, eta gero tapatu, ezta? Bai. Venga, ezin hobe, ni honekin jungo naiz, eta zueko garbitzen jungo esate? Bai, bitartean aragitxoa atera. Ezurrak pentsatzen dut, ateatzeko berko zuela zerbait, ezta? Eta gero ezingo zu, ontzi hortan bertan botako zu aragila, edo... Bai, ezurrak kanpoan gelditzen dira, eta hemen aragitxoa saltzarekin. Bikain, hemen ezurrantzako, bakoitzantzako bat, hau honea igo, eta eskua zigintzea. Vale? Venga, eta nik kuskusa garriko den martxan. Venga. Bertan, katakraken, azkenian Euskaldunen gune bat bezala sortu da, ezta? Hori izan intentzioa, edo... Pues, ez izan gure, intentzio aktibo bat, baina egia da, gutako asko Euskalduna ginen, eta hasieratik nabaritu zen, Euskaldun asko zetorrela, Euskal asko entzuten zen lokalean, batzutan jendeak esaten zuen, ematen du hau astigarraga, edo... Bai, astigarraga, ona. Bueno, eta 10 urte hauetan, momentu oso kutxunak egongo zian bertan, ez da? Ez da gize izan dan eharrena. Ekitaldi honen bat, liburu argitaratutako eharren bat, ez dakit zerrek bete izuen gehiago. Bai, ni egia da esan, 4 urte dara madela katakraken. Bai. Bizi iraupenaren erdia bizi dut. Eta kutxunena edo, bizpairu igual gogoan edo korrikaren lekukoa herriberatik eramatea katakraken izenean. Nire sare lankide kutxunarekin.
eta beste, aukerak, ez? Edo Euskal Herrian bizi edo gertatzen diren aukeretatik oso hurbil egotea, imaginatu. Iruñeko udala txarla bat debekatzen du. Eta Katakraken egiten da txarla hori, betetzen da gainezka lokala. Eta gero Katakrak liburu hori argitaratzen da. Izan zen La Bretxa Orgasmika liburua, eta txarla hori bai. Pirritx Porrot eta Marimototzen ekitaldi bat debekatzen du, eta etortzen dira prentsaurreko bat egitera Katakrakera. Eta kale nagusitik ezin zen pasa, ez? Nire ustez hori dira... Kriston horia, ez da, esatezu, mekatxila marrone eman diogu guelta eta earki gaina, ez da? Ze ona. Eta, momentu ezain politak topatuko zen dituzten, ez da? Bueno, bai, momentu gogorra. Kontatu aldana, kontatu aldana, Bai. Bueno, pues asiratik, olako jatetxe gehi diburenda bat irekitzeko, pues, lan mordoa eskatzen zuen asiran, eta gainera, bueno, pues ez ginen oso konstiente eta pagatu genuen batada, ez? Nola betizatuko. Baina, bueno, baina aurre egin dezue, jarraitzen dezue, ez da la ingaxiatea historia, ez da? Bai. Ona. Eta, bueno, hemendik aurrea, zein da asmua? Berdinakin jarraitzia, bakazu proiektu bat berrikia esku artean, 4 en 1, 5 en 1, 6 en 1, 6 berdezue, no haino iritsi behar zeate. Bueno, de proiektu berriak, ez? Abian, adibide bat ikerketa gunea, edo Katakrak ikerketak, pues bueno, pizka bat, espazio bat, eztabaida propioak sortzeko, bueno, pues, ez dakit, arlo ezberdinetan, hirigintzan, pues, immigrazioarekin gertatzen den, alako gaiekin, pues, bueno, jendia elkartzea eta pizkat hausnarketak egiteko, ez? Hori da, bueno, hildo berri bat. Ze gai jorratzen dira olako kasutan? Ze gai jorratzen dituzio, ze gauza egoten dira hor? Beti izan dira, beti dagoela, ez? Bizpairu eje, bai dela... Zabik aipatu duena hirigintzaren inguruan, ez, edo urbanismoaren inguruan, uste dut bebai feminismoa edo transfeminismoaren inguruan beharrezkoa, bai, hori, eztabaidatzerako guneak sortu eta horretan ibiltzea, ez, bai, gerraren inguruan bebai, hortze, bueno, bai, gertatzen dena, nire ustez. Bai, benetan jorratu behar dian gauzak eta hain garrantzitsuak dianak eta hain beste minite buena bantzuntzako eta txintxilika gelditzen dianak, ez da? Hori da. Hemen busketa hartuko ni betu, Hori askoan busketa beti asko gustatzen zaizkit, Azala mutxurrak. Oi. Kuruzkari eta barbakoa saltza sustantzia daka, Zego, xua. Haurei nahiko, potente dago, baina gero honekin elkartzean lasaituko zaigu historia, ez da? Eta kuskusa bai... Emango dio bere ikutu, ez da? Kuskusa da, behitu, puztu zaigu, nahiko ura hartu du. Guztiz, urdan hartzen bau pixka gehiago botako jo? Ikusiko igual da zatu eta berze puntuan dago, ez da? Eskuekin ikutu da. Bueno, eta zuek, kantinan, zenbat laguntza bete hor elkargin? Zen egin tokatzen zaio plater berik nasmatzia, ez dakit menu berrik, zerbait kentzia... Beti saiatzen gara guztiak danetarik jakitea, baina beti egon behar dira figura nagusiak edo, eta bai badaude bizpairu kide nagusiak ez, edo, bueno, sukaldari... Buruak izango nuke, vale. Bai, gero bebai, produkzio handiak, kosteak bebai asko pentsatu behar dituzu, ez, bizkotxo bat egiterakoan, 10 kilo bizkotxo egiten ditugu, edo falafela, bueno... Eta, bai, bizpairu... Baina, bai, aldatzen doa, edo zeinen idei bat, beti ongietorria da. Mai gainean alda jarri eta aldan horrein aurreatea, ez da? Proba, error, beti, bai. Bueno, eta zuek, hau zuen ogibidia da, baina pentsatzen dut guztatuko zaizuela bertatik ateatzea noiz benkare bai, ez da? Hombre. Beharrezkoa, ez da? Ze tokatzen zaizue itia ateatzen zaten nieno, ze gustatzen zaizue? Mendialdea jute zate, ondartzaldea torte zate, ozeite zue? Parranda, itore, Zabi musikaria da, bai, ni poesiak botatzen ibiltzen naiz hortik. Ze ona, bai, eta poesia aldetikan, ze beste tabernetan holtzetan eta tokatzen zaizu, edo nun ibiltzen zea? Badago kompetizio bat, edo bai estatu mailan, Europa mailan, mundu mailan, eta
eta katakraken egiten dira Iruñeko saio nagusiak, eta bai mugitzen garela, eta estatu mailara heldu nintzen, eta Santiago egon nintzen, Galizian, hor. Eta somos gatea zanu. Oso txarto, bigarren akolatik, egiten nintzen, baina estenatoki beko... Ondo pasatzen duen, da... Mariskito pixka talbariño pixkate hartu zen duen? Gehiagi, bai. Ez gehiagi, makatxela, gehiagi iztartu behar, Izasko. Bueno, eta zuzen nola izena du zure taldeak, o talde bakazu, bakarlanian ibiltzen zea, edo zer? Bai, Jimbombo Brass Band, ditzen da... Nola? Jimbombo Brass Band. Vale. Bueno, la Brass Band New Orleans estiloko musika egiten dugu. Gara pixka bat igual Brokenen anai arreba txikiak, ez? Vale, Punto batean. The Broken Brothers. Bai. Zuzeate el Brothers. Broken Brothers. Eta Sisters. Eta Sisters. Vale, zema laguntzeate taldean? Pues, a ver, pasan hilabetean egon ginen, 10 lagun. 10 lagun, bai. Eharra girua jarriko zuen. Altxasuko gazetxean, bai. Ona. Bai. Bueno, Xabi, eta zure kasuan, ze instrumentua jartezu, abotza jartezu, edo ze tokatzen zaizu jartzea? Ahotza bakarrik oiukatzeko nik tuba. Bai, Sousa joia. Bai, Bakizori handia dela inguratzen zaituna. Bai. Ados. Nera mak esaten zian, ez pasekoen handia gorik. Oa indikan. Ez da olako ez daka, ama. Ez da olako. Bueno, hemen, ni usten dut hau, betu, urdana jun zaio, inbiardetena da ikusi, zelan da hon, da izaskun zuk eman behar diozu hemen iskuakin pixkat ikutu zuk esan desun bezala, jakiteko, ni usten dut oso ondo geratu dala, Ze ikusten dezu? Eskuak akitu. Vale. Pixkat aldente, baina esan dezu hola gustatzen zaizula, ez da? Zaizula gustatzen oso gogorra gotia, ez da? Ondo ikustezu? Bai. Ze ondo. Bueno, orduan, hau listo dakau, hau eseke gainean dotore jartzeko listo dakau, eta hemen inberdeuna da, beste haragi guzti hori elkartu, ez da? Bai, berriro, nasketa... Dena nasketa hori dena ondo goxatzeko, ez da? Bueno, behingo deuna hemen makiltxo bat hartu, hori gixora bota, eta lasai pasara bai eskua garbitu hor pasa erraskara eta garbitu. Eta ingo deuna da, hau zenba demora egon beharko zuen hemen goxatzen berriz dena ondo elkartzeko? Beste 30 minutu, berrogei... Beste 30 minutu. Bai. Bueno, baleno, gehatu zaigu hor zahardo pixkat hor, eta bueno, hori hartuko deu, kalea jun, haber zemuz da ongirua, eta segituan gatoz, hau utziko deu ordu erditxo bat goxatzen, eta bere ala gatoz, inbierduna da ondo goxatu, eta ondo murriztu, ez da? Hori da. Guantxarte. Bueno, lagunak, hemen ordu erdi izan deu, eta illa ordu bete ongea, behin baino behitu ze itxura hartu duen honek, Buah, honek edo zertako barrio, Izaskun? Edo zein. Xabi, txukuna garriko ditu gaur, Ona! Bueno, plater bat aukeratu nahi dezuena, platera aratzeko. Hau ja hemen dakau, listo. Vale. Honeize, gatza pixka botako jo gainetikan? Xosito ez gaibiliko, ez da? Xosito ez gaibiliko, a ber, gatzatzo pixka botako jo. Vale. Eta kuskusare mentxe dakau. Eta, Izaskun, zure kontu. Zer berdezu, goiara pare bat emango izut, edo zer berdezu hau dena platera aratzeko? Goiara bat, bai, nahiko. Goiara bat, bai. Vale. Ba hori, egurrezkoa hondi, Egurrezkoa ondo? Bai. Venga, bau, hartu, zutako. Hartu hemen kuskusa, dana eskura dakazu. Eta, zure kontu. Itxura eharra dakadanak egila zan. Buah, eharra indu gorko hone bai. Vale. Hemen igual. Kuskusa azpin, oetxo bat kuskusana, ez da? Hori da. Vale. Honeako nahi bazu. Zure kontu. Kuskusa dao. Kristona, ni probatu intenten menkentu nien horri gueltaka. Eta barazkitxon botatzianak eharra favorien ditona, Bai. Eta ere bai enekin esan labin hola pixka goxatziak ere bai bere ikutu eman dio. Oso ondo, eta bain gainen, barazkitxo batzuk. Garaiko barazkiak. Garaikuak, garbi-garbila eta gaina koloretsuak. Hori da. Ezin hobe, Izaskun. Horrela izango zen. Ba... Txorrota, perejila, edo... Ondo aiaiz, ondo aizeaten, ondo aizeaten. Persil pixka, targina notarren herrian, Vale, persil tanto bajarriko deu, eta olio virgina, bai, ezin hobe. Eta arroni zabalin bada, guendik eta hobe, ezta? Gure olio, vale. Ona. Ba, bikote, mi eskerretortze batik, jarraitu katakraken goxatu arazten, eta gu hemen jarraituko dugu, koxinatzen. Mi esker. Mi esker. Bueno, lagunak, bihar arte.